Kaixo nei ongi etorriak bideo berri honetara. Azkenean iritsi da e, denbora pila bat itziten egon naizen astebukera eta astebukera honetan hasikoa eh bertsolari nagusia. Hemen ikusi zakezue lehen astebukerako saioen berria. Eh getxon eta arrasaten izango dira bertsolari chapelketan nagusiko lehen saioak. Larun batean hasikoa chapelketa getxon eta igandean izangoa bigarren saioa arrasaten bostetan hasiko dira biak bueno, ba hori. Aziko da, e, mendik eta bendura arte, e, oso gara interesgarri bat, zeinean, e, ba, hilabete honetan, bueno, iru hilabete peska e, ba, Euskaren munduko hainbat gauza, izango dian oso oso e, garrantzitsuak. Euskaldia dago, e, e nire Txapelketago, Euskaldia maratu dago, bertu lehetxe hain Bueno, eta honekin batera, hasia baitare, eta ontara ez duren bide, hau o sea, komentatu nahi nun, baina bereziki beste komentatu nahi dut, honekin batera, baitare, txapelako txapelketa hasia. E, txapelak eh, bueno, txapela da tropelaren estiloko zerbait, kutxora, era, ulertzeko, baino bertsularitzarekin erlazionatua. Bertsularitza apelketetan, eh, ariketa bakoitzean, nor aritukoan eh, oberen, eh, aukeratu behar dugu, eta bueno, horren arabera puntuazioa lortuko dugu, eta horrekin zelkapen bat, eta hartar, hartar. Eh, Santzuten eh, akumul, akumulatzen dijoa, eh, saioetan eta txapelketetan akumulatzen dihoa, baina esan zuten e, txapelketan nagusiarekin reseteatuko zutela, orduan orain ez dago sailkapenen ez dago ez zerrez reseteatu indutelako, vale? orduan orain hasiko da, eta e, jartzen du eurrengo saioa ogeita lauean bostetan izango da, izan ordurako prestura autaketa. Ordura arte haukazue epea, e, lehenengo saioan parte hartzeko. Eta nola egiten da hori? Bueno, hemen... Hemen, e, pues, gauz ez hau da, eh? E, adibidez, hau berria da, eguneko galdera. Erdan, eguneko galderan eman da, ez porque ya erantzun dut, baina. E, eguneko galderan, galderak egite dituzte eta pues, erantzun ditzakezu ba, erantz, e, gustet, lau erantzun diala eta lau erantzun horietako da zuzena eta hori gero bertxe eskolak dia e, tropelan tropeltxoak dianaren antzeko zerbait osea e, ligatxoak eh lagun, ezagun, edo, bueno, nola baiteko harremana da hon jenderen arteko ligatxoak, bale, ba, pike, oza, sea, edo, Eta, bueno, orduan, e, adibidez, nik ez dauzkate eginda, ez dauzkate eginda bideontarako, eh, oza, sea, neukalako pentsatua bideo begitea, eta orduan, nun, eh, jo, bideoan garbi gelditza, porque ez nuen nahi ezoek ikustea, nik zein jarri nun, edo zein ez dakit. Bueno, orduan, erretxu nahi bale? ez ez bozkatuko, oza, ez ez horrein egingo, baiam. Orduan daude, hauek, bale? E, agin laburu restola, laia martin etxe beste, nerea elustondo plaza oian abartra arenas, pero abarrate egizarri nendia, eta unai mendizabal jauregi. Eta orduan, e, hemen, ariketa bakoitzan, bat aukeratu beharko dugu, bakarkakoan ezik bi aukeratu beharko ditugula eta gero irabazlea. Orduan, em, hauetako bakoitzari eman barko diogu, e, ariketa bat zenian uste dugun izango dela onena edo bere onena izango dela, Eta eta gero bakarkakoan bi aukeratu ditugu eta irabazlea. Eta horrela, e, gordeko litzeteke, eta e, parte hartuko nukeia e, aztu gabe. E, esan zuten, bueno, e, daukazue, elkarrizketa bat jarriko izuet YouTubeko bertxioan, porque bertxio ezberdinak koitu bideonek, YouTubeko bertxioan jarriko izuet e, kutxan, e, e, vale? E, egin dela denbora bat, elkarrizketa e, txapelako jendeari e, gure folklorearako, eta bertan, esan zuten em, ziala pixkanaka jartzen saioak. De, men jartzen du baita ere. Baina hori, e, pixkanaka dia jartzen saioak zen, bestela ikusten zuten azan, e, jendak lehengo egunen egiten zitula eta gero azten zula. Kau, zebertatzen da, ba, e, igual, fase berria iristerakoan, ez egiten. Orduan orain jungo dia... E, hemen jartzen du, ikusten balin batzue, zuen, ez nez hori, orain bi desblokatu dituzte gero hogeita bostetik aurrera desblokatuko dituzte beste bi hauek, eta bitik aurrera desblokatuko dituzte beste bi hauek. Eta ordun horrela eh, pues, x denbora hanbein sartu harko da eh, txapelara, eta suposatzen da, eh, pues, nolait eh, jendeak eh, konstanteago parte hartuko dula. E, txapelan, e, fasez berdinetan. E, hemen sartu nahi balin bazue, gogoratu, e, tontakeri bada, eta batzutan, e, tal, baina, bueno, gogoratu, txapela biperekin da, oza, txapela, e, ap, ap, bale, oza, txapela, e, oza, txapela eta ap, arteko, e, e jolaza, eta hori, e, pues hori, e, animatzen zaten, animatzen balin bat zeate, ni nao... Beste, egin ba, beste, ze, baude batzuk, bauzkat, bertxe eskola batzuk sortuak, baina, ba, irumila tuitz, e, eta lasartarrak, porgien lasartuko anaiz, bos mila aldiz esaten duten bezala. E, ba, beste bat egin barba egiten da, baina, e, niri gustatzen zait, e, bertxe eskolen roloa, irutzen zaitelako, e, pike horrek egiten dula baita ere jendea erreseago eta guztrago gotea e, parte hartzen. Ba, bueno, hori. E, ba, nimatzen zaituz parte hartzera, denbora bastante gutxi gelditzen da lehen goazte bukererako, regatikan egin nahi izan dut orain, porque, porque nahi nun, e, ba, hori jakitea, txapelketa ze horretik. Eta hori, ea animatzen zaten parte hartzera. Eta hori, Urrengo arte.